Eta gaurkoan, Sare Herritarra plataformatik, etorri zaigu Aitor Etxeberria, beste behin ere, izan ere behin baino gehiagotan egon zarete, eta asteburu honetan gainera hitzordu berezia duzue Bilbon, urtero egiten den manifestazioaren. Arratsaldean eta ongi etorri, Aitor. Bai, eskerrik asko Larret. Bueno, Sare Herritarra plataforma, zuk lehenago aipatu diazun moduan, hor detailetxo txikiren bat emanen diazu hori dena argitzeko. Zer da Sare Herritarra? Bai, Sare Herritarra da. Ezke Nafarroan existitzen da ja sare dela IESaren, bere IESaren baldintzak edo jorratzen dituen kolektiba. Eta orduan ezberdintzeko, Nafarroan Sare Herritarra deitzen gara, ez? Hori, Sare Herritarra, duela 2 urte eta erdi sortu genuen, berez giza eskubideen borroka baten bidean, ez? Batez ere Euskal presoek bizi duten giza eskubide hauen urraketa borrokatzeko edo horrela ez izateko. Eta hor gabiltza, darago 2 urte eta erdi, eta goaz poliki pausutxoak ematen, eta beti ikuspuntu gizatasun ikuspuntu batetik, ez? Euskal Herri mailakoa da. Ez, da guk egiten dugu lana Euskal Herri hegoaldean egiten dugu lana, Sare Herritarra. Bueno, duela aste gutxi, Nafarroan sortu zenuten Sare Herritarra plataforma hori, ze ezberdintasun duzue, nortzuk osatzen duzue, noiz hasi zineten hau guztia mugitzen? Sare Herritarra Nafarroak atera zuena zen manifestua. Gu duela hilabete batzuk, joan ginen aniztasuna bilatzen Nafarroa mailan, jende ezberdina osatuz, Sare Herritarra Nafarroan lana egiteko. Hau nola sortzen da manifestua, gu bilera batean esaten dugu, zergatik ez dugu manifestu bat ateratzen, guztien artean erabakitzen dugu zer edukin izango den, zeintzuk izango diren edukinak, adosten dugu, ados gaudenak hori sinatzen dugu, eta ateratzen dugu kanpora. Izan du bere oihartzuna, pozten gara, zatik benetan ikusten da aniztasuna hor dagoen jendea, dago jende oso ezberdina. Eta ez da plataforma berez, guk aterago manifestua eta kolore hori eman diote, baina gure manifestua da sinatzeko edonorrek giza eskubideen alde. Horre defendatzen duguna da Nafar presoen beraien eskubideak, ez, bermatzen. Eta nork sinatu du manifestu hori? Sinatu du maila pertsonalean oso jende ezberdinak. Izenak nahi baduzu aurkitu dago interneten, izenik esan ez, zati esan duzu, nahi duenak interneten aurkitu dezake, bai esango dut alderdi sozialista inguruko jendea dagoela, Gero Abaiko inguruko jendea dagoela ezker abertzaleko jendea, daude kolektibo ezberdinak, kolektibo ezberdinetako jendea. Ez beti jendea hitz egiten dugu, zeratik ez dugu nahi pentsatzea esaten hori da. Dago Amnistia Internacional, ez dago Amnistia Internacional. Dago Amnistia Internacionalean parte hartzen duen edo parte den norbait, baina berak ikusten duelako hemen lana egin behar duela. Eta izena eman behar duela, eta horrela beste guztiekin. Orduan, hemen aurkitu duguna da minimo batzuk non denak ados gauden, eta horrekin guaz aurrera, ari dugu gero ez da jende gehiago ukitzen, hori ezin dut esan, nortzuk eman duten baiezkoa, sorpresa, aterako dugu ateratzen dugunean, eta orduan, gu lan egin dugu manifestuarekin, irekia da, jende guztia sinatzeko, eta ikusten dugunean berriro pisua duela, eta erabakiko dugu, taldeak erabakiko du, denok sinatzen dugu, erabakiko dugu zer egiten dugu. Dauden izenekin, edo gauden pertsonekin, edo zein den horrengo pausoa beti Sare Herritarrean saiatzen gara erabakia denen artean hartzean, ez? Da manifestua sinatu dutenen iniziatiba, denek erabakiko dute zer egiten den horrekin. Orduan horretan, hori da gure, nahi duenak informazio gehiago, nafarroa@sare.eu zen, horre kontaktatu dezake nirekin, eta Nola izan da aniztasun hori bilatzarena? Ze nolako harrera egin dizuete? Eta gainera adostasun mailara iristeko, ez? Nik argi utzi nahi dut prejuizioen eta politika mediatikoaren atzean, ez?
jende asko dagona gogo askorekin benetan, lana ondo egiteko daude, interes politikoa, baina gero daude pertsonak. Eta izan dira elkarrizketa asko, bilera asko jende ezberdin askorekin, eta azkenean kate baten bitartez, zoaz pertsona baten gana iristen, besteren gana joan gara iristen, eta egia esan da, harrera oso ona izan da gutziena ez gaitu inor gaizki hartu, eta benetan baude pertsona batzuk, sektore batzuetakoak ez dutena manifestua sinatu, baina bai gaudena elkarlanean edo biltzen, oso gogoa dutena hau aldatzeko, ez dute ikusten ematen den itxura negatiboa ikuste dute gizarte batetarako, beraiei igual ez die mugitzen, beste batzuen mugitzen diren sentimenda, baina bai mugitzen die nahi dutela bizi giza eskubideak urratzen ez diren gizarte batean, eta esan dute horrela hemen ezin da egon hau aldatu behar da, nola? Hori, bagoaz elkartzen, bagoaz Nafarroara luzatzen, Nafarroa guztiari, eta oso pozik jendeak bere ari du hartzen, eta benetako sare herritar bat da, ez? Jendeak bate sinatzen du manifestua, baina horrek agian bilatzen du beste bat sinatzeko, ez? Edo igortzen dio beste bati manifestua, ordan oso pozik. Sare hori zabaltzen doa, ez? Hori da, sareren funtzioa, ez? Gure intentzioa ez da norbaiti, bai eskatzea gauzak, ez? Estatuei eta gobernuari eskatzen dugu, ez? Hau aldatzea. Baina gure intentzioa da iristea toki guztietara. Kutsatzea zentzu honean, eta mundu guztia bermatzea giza eskubideak, zeratik konnotazio guztiak kentzen badizkiogu, giza eskubideen urraketa izanik, ezin gara bizi toki batean non urratzen diren, ez? Non sistemak urratzen dituen, suposatzen da bermatu behar dituela, ez dela izan behar urratzaia, ez? Orduan, pedagogia askorekin alde guztietatik guk uste dugu iritsiko garela toki guztietara, eta izango garela jende asko eta oso anitza. Horren arira nola ikusten duzue gizarteari dagokionez euskal presoekiko dagoen kontzientzia urte hauetan? Badakigu zer gertatzen den, ezagutza dago, ez dago? Azkenean politikan palestran kentzen denean edo berrietan desagertzen denean asko eta hola, ematen du desagertzen ez gure bizitzetatik eta azken urteetan, lau urte pasata edo bost borroka armatua utzi zuen etiketak, ematen du joan dela desagertzen eta ez duen beste interesatzen. Berarekiko daukaten ikuspuntua ez dut inor hitz egiten duzunen hau, orokorran jendeak ulertzen du, ez delekala logika preso bat hemen bizi dena batean egotea Murtzian. Ez, edo egotea Kazeresen, egotea hortik. Zeka logikarik. Ez genuke ulertuko Sevillako pertsona bat egotea hemen preso eta bere familia etortzea astebururo ikustera. Eta hori ulertzen da hemen eta estatu mailan ere. Gauza da, lantzea guri dagokigu batez ere edo kontzientziatzea guri dagokigu hemengo zati da gehien ezagutzen duguna asuntoa eta realitatea gehien eman dezakeguna honen realitatea. Horra, ez da txarra, jarrera ez da txarra, baina ez dago pil-pilean orduan hori lan asko egin behar da kontzientziatzeko eta gutxienez direkzio berdinean jendea igotzeko eta ez egoteko jendeak ulertzeko zer dian giza eskubideak eta zer den politika. Politikari dagokionez nola lantzen da gai hau? Nola ikusten duzu ez zuek? Nola ikusten dugu? Politikariek azkenan ere badute beraien interes politikoak. Esan dut lehen dira pertsonak eta gero ere alderdi politikoak. Azkenean alderdi politikoekin bilatu behar duzuna da bidea non eroso sentitzen diren denak, baina denak egotea, eta non ez duten azkenean atera behar dira irabazten edo guztienez ez galtzen denak egoteko. Orduan, denek ulertzen dute, batzuen diskurtsoa ezberdina da, baina badago zein sinatu duen manifestu hau, eta esan du, ez nago batera ados manifestuarekin. Nik ikuste ditut ere beste gauza batzuk, baina sinatzen dut, lako garrantzitsua, esan nago ados edukinakin, baina beste gauza batzuk sartuko nituzke. Baina, nik esaten diedana da, zuek alduzue sare herritarrean parte hartu, eta gero zuen. Zuek alde esan bai, aldute esan batzuk, nik hau sinatzeu, baina aparte ditu beste errebendikazioak, oso ongi. Bakoitzak izatea bereak ez, baina hemen dago gutxinez minimoan on guztiak elkartu gaitezken.
Osongi. Nola joan da salatzen dut kanpaina? Azkeneko hilabete hauetan, ez? Egin duzue... Bai, salatzen du, salbuespen-legeak salatzen ditugu, ez? Oso ongi joan da, herrietan ari da ikusten, egia da poliki-poliki kanpainak beti behar dute poliki aktibazio bat, eta pozik gaude ikusten dira hemen argazkiak herrietan eskuekin salatzen dute kanpaina egiten eta ongi, aurrera espero dugu. Geroz eta bideo gehiago, ez? Geroz eta bideo gehiago, eta mobilizazio orokorrean dakaguna hurrengo 14ean, espero dugu behatz asko egotea altxatua eta salatzen giza eskubideen urraketa. Honi begira, zein da gaur egun euskal presoen egoera? Espainiar, eta frantziar herrialdeetan. Azkenean egoerak ez du hobera egin, zatik lehen beraien dispertsioari edo beraien egoera zeukaten preso bezala beraien egoerari justifikazio bat bilatzen bazitzaion, orain justifikazio hori desagertzen da eta jarraitzen dute. Presoiek dira helduagoak, lazarragoak, gainera gaia ez dago pilpilean, orduan holako nik uste dut egoera zaila, hobera ez du egin, preso gaixoen zerrenda badoa gora, uste dut orain 10 direla, 11. Claro, geroz eta helduagoak, geroz eta kondizio okerragoak eta ez badira pausoak ematen, nik uste dut frustrazio handia sortzen du beraien ingurukoetan, ez? Esaten jolen, ematen du gizartea badoala bere gauzetara eta gu jarraitzen dugu hemen egoera honekin, ez? Senide eta lagune batez ere. Eta gainera barreiatuta egotearena hori ez da aldatu. Ez dena jarraitzu berdin, ez da politika... Dispertsuari dagokionez ez da ezer aldatu. Dispertsuari dagokionez ez da ezer aldatu. Orduan, orain Josetxo Arizkuren Estrasburgoko giza eskubideen epaitegian, tramitera bere kasua eramango dute, bera bihotzeko gaixotasuna dauka, larriki gaixoa dago, eta Murtzian, ez dago gaizki gogoratzen, Murtzian dago dispertsatua. Orduan, espero dugu bere egoera konpontzea lehenago, baina bestela konfiatzen dugu Estrasburgoko epaitegiak, azkenean dispertsioa ez kondenatzea, ez? Edo esate, hau ezin da egin, giza eskubideen kontrakoa da eta Europako jurisprudentziaren kontrakoa da. Orduan, beraien egoera, txarra. Eta politikarien eskutik ez da ikusten hau dena aldatzeko jarrera askorik? Politikarien eskutik... Batzuen aldetik bai, beste batzuen aldetik ez? Nik ikusten duena da, batez ere, hori, dago beldur handia, ze esaten dutenari, gaur egungo gizartean edo medioetan kriston indarra dauka ze esaten duzun ala zerrez, ez? Alduzu izan egun bat zaudela ezakin nola, eta esan zerbait, eta birala bihurtzen da, ez? Horra daukate beldur handia publikoki nola atera, noren aurrean atera. Guk horregatik, Nafarroako manifestuaren kasuan, eta eskerrak eman nahi diet, sinatu dutenei eta aurpegi eman dutenei, zeratik ausardia puntu bat da, gaur egungo gizartean, ematen du ez, datontakeri dira giza eskubideak, berez, baina. Eta horrek emango du nik uste dut oina, beste jende asko sartzeko esateko, bale, hauekin zegertatu da, hori sozialista batzuekin berehala jipoia eman diete medio batzuetatik, eta baina atera dira beraien reivindikazio pertsonalak egiten beraldetik, oso ongi, edo partidoaren, oso ongi. Eta espero dugu, hori ez ikustea arrisku hori, ikustea ez dela zer gertatu, jarraitzen dute, eta etortzea gerozta jende. Gure ideia da, inor pentsatzen ez duen jendea egotea, eta horretan gaude lanean. Eta askotan lortzen badugu, 2-3 pertsona ezberdin horiek egotea aldatzen da. Batez ere, beraiek eroso egotea. Eroso egotea kontestu horretan. Larunbata honetan Bilbon hitzordu berezia duzue, urterokoa, urtarriaren 14ean, larunbatarekin, ze lelo izanen du manifestazio horrek? Izango du joan den urteko leloa. Azkenan, dela 2 urte Guardia Zibilak inkautatu zigun dirua, eta ez daukagu dirurik ez da pankarta egiteko, orduan pankarta berdina mantentzen da, eta leloa berdina. Ez da ezer aldatu joan den urtetik ez da ere, orduan giza eskubidea konponbidea eta bakea.
Euskal presoak Euskal Herrira, lelo horren azpian, pertsona oro dago, eta sartu daiteke. Pankartaren izenak nortzu diango diren ezin dut esan, zate hori ja esango da. Eta bueno, azkenean gizartearen rebindikazio bat, non gizarte hobeago bat rebindikatzen den, giza eskubideak bermatzen dituen gizarte bat rebindikatzen den. Nafarroatik gutxi gora era 60 autobus aterako dira Nafarroako puntu ezberdinetatik. Eta gero bolondresak 70 lagunen lagunduko dute trafikoa kudeatzen Nafarroatik. Eta oso festa polita izango da, eta oi hartzuna duen eta balio duen gauzak aldatzeko. Azkeneko urte hauetan lehen zuk aipatu diezun moduan, inoiz baino jende gehiago gerturatu da, ez? Nun ikusi duzue aldaketa hori? Duela 2 urte egon ziren ilegalizazioekin eta arazoarekin emania egiteko, horre batean kriston inoiz baino jende gehiago etorri zen. Gero hurrengo urteetan, aurreko urtean adibidez gutxiago, jende gutxiago zen. Baina, aldaketa hori ikustu dut, nik uste dut geroz eta jende ezberdinagoa dator, lehen sektore bat etortzen zen, jende gehiago, gero badago jendea kasi bilakatu dela ohitura bat, egun bat markatua eta kuadriakin etortzen dena da egun pasa, eta hori ere oso ongi dago, espero dugu azken urte izatea eta marko dute plana, baina beste gauza batzuk egiteko. Eta nik uste dut aniztasunak emango dio, bai mobilizazio honi kolore ezberdinak eta ezagik jende gehiago gutxo, baina kolore ezberdinak, eta bai errebindikazioari pisu gehiago emango dio. Zenolako bilakaera ikusi duzu ara joaten zarenetik, ez? Urte guzti hauetan, zenbat denbora eramazun Bilbora joaten, baina urte guzti hauetan zenolako bilakaera ikusi duzu? Aldaketa batez ere mezuan, ez? Mezua berdina da, presoen egoerarekiko azkenean egokitzen da momentu bakoitzari, ez? Orain lehen antolatzen zuten beste kolektibo batzuk, orain antolatzen dugu herritarra, beste konnotazio bat dugu. Eta bilakaera da azkenean hori, ezakit, emateu frustrazio hori kanpora ateratzeko eta ekartasun puntu hori, ez, injustizia baten aurrean. Eta espero dut azkeneko izatea, ez behar izatea beste urte batean, Bilbora joan beharra. Larun batean izanen da, ze ordutan eta nondik? 5 herritan Lakasillatik, udaletxeraino. Eta, informazio guztia gure web orrialdean, sare.eusen, horre autobusa nahi duena hartu, auzo ezberdinetatik, herri ezberdinetatik, horra jartzen da informazioa, lortu duguna eguneratzea, norbaitek baldin badauka alde gu bidali eta guk izateko, batzuetan ateratzen dute kuadria batek edo eta guk ez dauzkagu datu. Eta hori, eta ongi ateratzen den, eta ez dena joango, beti eskuak irekita gurekin lan egiteko eta nahi dutenean koinziditzeko elkarra egoteko. Oso ongi Aitor. Mila esker xala telebistan izateagatik eta ongi izan. Zuri, eskerrik asko.